Kaixo ikasleok, oratu debeatzen lehenengo mailango dela, hirugarren unitatean, nolako itxura lako erabakia. Aurreko bideotan, zatikien eragitak landu ziran, bai batuketa, bai kenketak, bai biderketa, bai zatiketak. Orain bideo honetan, azalduko dana izango da, zer dan, imardana, danak agertzen direnean nahasian. Batuketak zatikekin, biderketekin, kenketekin, eta bar. Helburua bardina, lehenengo adierazlea. Oraindik lehenengo adierazleekin jarraitzen dugu. Oazen. Lehenengo eta behin, gogoratu lehentasun arauak. Danak nahasian agertzen direnez, lehentasun arauak aplikatu behar dire. Lehenengo, berreketak egin behar dire. Berreketen emaitzen jarri. Gero, parentesiak. Eta parentesi barruan, sozer agertzen bada, sozer horretan, lehentasun arauak aplikatu behar dire baita. Gero, biderketak eta zatiketak. Eta azkenean, batuketak eta kenketak. Goazen. Hemen adibidez. Hemen, lehenengo eta behin berreketa bat dugu hemen. Hortaz, lehenengo berreketa hori egingo dugu eta emaitza jarriko dugu. Bi berbi, lau. Beste dana, berdin jarraitzen du. Gero, parentesiak. Hemen, parentesi hartzen dekogu kenketa bat. Hortaz, lehenengo bieren ken bat lauren egingo dugu. Bieren ken bat lauren, izendatzaia desberdina da, hortaz, MKT egiten dugu, MKT amabi da, zein dugu amabi hemen eukiteko, bider lau. Hortaz, goikoa be, bider lau, lau bider bi, sortzi. Zein dugu lauaz amabizateko, bider iru. Hortaz, goikoa be, bider iru. Iru bider bat, iru. Eta orain izendatzailea berdine denez, amabi, eta sortzekin iru, bost. Bost amabiren egiko dugu. Orain, hau sartu behar dugu, hemen. Bost amabiren, zatiru. Hemen ikusten duzuen moduan. Orain, zatiketa baten aurrean gaude. Zer da egin behar dana? Gurutzatu. Bost. Bider bat, bost. Amabi, bider iru, hogeta mase. Bost, hogeta maseiren. Hau ezin denez simplifikatu, bost, hogeta maseiren. Bigarren adibidean. Luzeagoa. Hemen, bi berreketa eukiko ditugu. Hortaz, emaitza jarriko dugu. Bi berri lau, bi berri lau. Hortaz, geratuko zaiguna, hau izango da. Lau zeiren, bi berbi zati zei egin beharrean, lau zeiren. Eta bi berbi zatiru egin beharrean, lau eren. Behin, berreketak egin da, parentesiak. Hemen, kenketa bat dugu, parentesi artean. Hortaz, lehenengo hori da egin behar dana. Lau zeiren, ken bat eren. Izendatzaia desberdinan ez, MKT egin behar da, MKTA zei emoten du, hortaz zein dugu zeigaz zei izateko? Zebez, orduan, zatiki hau, bardin jartzen dugu. Iru, zein dugu zei izateko? Bider bi. Hortaz, goikoa be, bider bi. Bat, bider bi, bi. Izendatzaia bardina danez, zei, lauken bi, bi zeiren. Hemen aukera egongo zan, hau simplifikatzeko, bateren jartzeko. Baina, dugu ingo. Bi zeiren, eta hemen jartzen dugu. Parentesi haukenten dugu, eta izango zan, bi zeiren, zati bi eren, eta ez dana bardin. Hemen dugu moduan. Egin ditugu berreketak, egin ditugu parentesiak, orain, biderketak eta zatiketak. Hemen zatiketa batago, hemen biderketa batago, eta hemen kenketa. Kenketa bukaerarako itxiko. Izan ere, lehenengo biderketak eta zatiketak egin behar dire. Hortaz, biderketa hau, bost bider lau hogei, iru bider bat, iru. Hogei, iruren. Hemen ikusten da moduan. Eta beste honetan, zatiketa batanez, bi behar iru, sei. Gora, sei behar bi, amabi. Bera, sei amabiren. Hortaz, sei amabiren, ken, hogei eren, egin behar dugu. Hau egin da, betiko moduan. Amabi eta iruren MKT egiten da, amabi, hau, bardina danez, bardin izten dugu. Iru, amabizateko, bider lau, hortaz, hogei be, bider lau. Larogei. Amabi, hemen amabi izten dugu, eta zeiken larogei, minus iru eta malau moten da. Simplifikatuta,